Bai, entzutea. Bai. Bueno, batxalde, onden hoi, pixkat gaurko itzaldiakin, itzaldiai hasiera emateko, ba, gaur hemen ditugu gukin bi mediku, Gipuzkoako osasungintzako profesionalak biak, eta baitare osasuna eta errausketa ikerketa taldeko kidiak. Batetikan Xabier Mitxelena dakau, familia medikua, eta igual gutzako ezagunagoa dana Jose Ramon Forundarena, usurbildarra eta mediku hematologoa da. Pixka bat, zehatik handazkau bi medikuk hemen, ez da? Ba, dakizuen bezala, urriaren 21, 22, 23, erraustegia erabakia herri plataformatik, galdeketa antolatu da, ba, Zubietako eta Usurbilgo herritarren artean, garbi esan dezagun, erraustegiari buruz daukagun iritzia. Eta, ba, pixka, iritzi hori emateakoan, tamaina handiko kezka bihurtzen nahi da, erraustegiaren gaia, askotan beste atal batzuekin bezala osasunaren gaiakin ere lotzen delako. Eta pixka bat gaia olantzeko ekar ditugu bi medikuak gaur honea. Pixkat, beraiek esan dut osasuna eta errausketa ikerketa taldean taldeko kidea diala, eta talde hau 2002 urtean sortu zen, pixkat garai hartan Txingudi inguruan erraustegi bat martxan jartzeko asmotan zian garaian. Eta pixkat, ordutikan honea, ikerketa lanetan murgildu diat eta erraustegien ondorioak eta arriskuak azaltzen dituen txosten bat osatu dute azterketa hori egin ostean. Eta nola pues, gaia sakonki aztertua duten, ba, interesgarria iruditzen zitzaigun zuen aurrera ekartzia, ba, ikerketaren ondorio horiek zuzenean eukiditza zuen. Bueno, enaiz beste askori luzatuko, baina aprobetxatuz eta ahaztu ez azteko, ba, pixkat, ikusi duzuen bezala sartzeakoan mai badago kanpuan, pixka bat orain arte ere aukera egonda, baino herri plataformatik antolatu dugun herri galdeketai aurre egiteko kamiseta batzu daude salgai, eta bueno, oraindik ere zuena ez badakazu, ba, bertan dituzue erosteko aukera, bertan duzue. Eta gero baita ere aipatu antolaketaran lanetan murgilduta gaudela erabat, eta bueno, adibidez herri galdeketa egunetan bertan norbait preste egongo balitz mamailean bere eskua botatzeko, bere txanda egiteko, ba, bertan ere aukera izango lukela apuntatzeko. Eta azkenik, bueno, azken egunetan jakingo dezuten bezala, urriaren 16 goizerako, 11etarako, Lipdap herrikoi bat egiteko saiakeretan gaude. Eta hortan ere, antolaketa lanetan erabar murgilduta gaudenez, ba, pixka bat, parte hartzaileen kopurua zein izango den jakiteatren txarteltxo batzuk atera ditugu, eta bueno, ba, ja, erabakita balima duzu bertaratzea, ba, mailan eskuratu ditzakezue, ba, guk zenbateko kopuruakin egian kontatzen jakiteko. Beste gabe hiru ohartxo hoiek. Eta enaiz gehiago luzatuko eta beraiei luzatuko hietitza, lehenengo bai eskertu bioi gure deia erantzun izanagatik, eta bueno, zue jakitearren pixka eta aurre ikusten dugu hiru ordula ordeneko esposaketa bat izango dela, eta gero ba, zuen galderak edo kezkak egiteko aukera izango duzue. Besterik gabe, eskerrik asko. Kaixo, batxaldeon, Xabier Mitxelena naiz, Ibarrako mediku bat, familia medikua. Eskerrik asko Maialen gomidatzeagatik, netzako ore bada, Usurbilen egotean, zuekin, herria intzindaria, hondakinen kudeaketan. Bueno, hasiko dut itzaldia, pasa mesedez. Bueno, gu osasun eta errausketa ikerketa taldeko kidea gea, talde hau sortu zen gutxira bera duela 14-16 bat urte, eta errausketa eta osasunaren arteko lotura aztertzen duten ikerketak ba, ikertzen ditugu. Taula dara mazkigu 14-16 bat urte, pasan ez ez. Eta, bueno, taldekoak, medikua gara, eta, bueno, ez dakoagu interes gatazkarikan, eta gure helburua da, esan bezala, osasuna dagoen lotura, osasuna eta errausketan arteko lotura aztertu. Batzu gara ISDeko kideak, Internal Society Doctors for the Environment-eko kideak, pasan bezalaz. Pasan berriro. Munduko herrialde askotan gaude, eta gure, bueno, gure lana pazienteei aholkuak emateaz aparte edo tratatzeaz aparte, guretzat ingurumen osasuntsu baten sustapena gure arduratzat jotzen dugu. Izan ere ez dakizuen, baina gero eta ikerketa gehiago daude lotzen dutenak kutsadura hainbat gaixotasunekin eta hainbat, bueno, elkortasunekin da gero eta gehiago entzuten da.
Pasan ezez. Bueno, eta ni guain urrengo diapositibetan itzingo izuet, errausketari buruz. Baina izango da sanitarioen ikuspuntutik. Segurazki ingenialari batek emango lizueke beste ikuspuntu bat, baina gurea da sanitarioen ikuspuntua. Bueno, lehen da bizi itzingo izuet fizikari buruzko konzeptu bati buruz, eta konzeptu hau da masen balantzea. Hau Lavoisierrek deskubritu zuen, zera Frantziko iraultzaren garaian, eta konturatu zen prozesu batean edo erreakzio kimiko batean sartzen den masa eta ateratzen dana berdina dela, ez aldatzen. Hau garrantzitsua da, pasa mesedez. Zertan gauzatzen da printzipio hau? Ba, erraustegi batean sartzen den masa eta ateratzen den masa berdina da, ez aldatzen, ez da ezer ezabatzen. Energia ez da transformatzen, masa ez da transformatzen energian, ez. Sartutakoa nunbaitikan aterako da, modu batean edo bestean. Hemen daukagu masen balantze bat airea kontutan hartu gabe. Orduan, hiri hondakinak sartzen ditugunean erraustegi batean, eskorien bidez, ateatzen zaigu 121a, beste 103,6a ateatzen da errautsa bezala, eta beste guzila ateatzen zaigu tximenetikan. Beraz, ikusten duzuen bezala, erraustegi behar izaten duzte, hiru zabortegi. Bata eskorietarako, bestea errautsetarako, eta hirugarrena da zabortegi atmosferikoa. Beste guzila atmosferara dihoa. Izango litzateke, beste 165, gutxi gorabehera. Botatzen den hortatik, 117 urlurruna da, baino beste guzila, eman mesedez, hor dago CO2, CO, nitrogen oksidoa, nitrogen oksidoak, sufre dioksidoa, azido klorhidrikoa, materia partikulatua, dioxinak, metal astunak, eta hainbat gauza. Pasan ezaz. Honekin, ze esan nahi dizuet, zer da hemen idea garrantzitsuna, errausketak ez ditula hondakinak ezabatzen. Askotan entzungo dugu, con esto le damos final al ciclo, ez da hori. Hondakinak aldatuko txugu modu batean obestean, baina ez da ezabatu, ezabatzen ez errere. Esaten dizuan bezala, errausketak bilakatu egiten ditu, transformatu egiten ditu hondakinak. Produktu batzuk ez dira aldatzen. Adibidez, metal astunak sartzen diren bezala aterako dire. Toki batetikan ez bada, bestetikan. Pasa mesedez. Eta beste batzuk, aldiz, sortu egiten dira. Adibidez, dioxinak. Dioxinak lehen ez zeuden eta ateratzeko garaian badaude. Egia da, errausketan dioxina sartzen direnak ezabatu egiten direla, 1000 gradutik kangora deusesten dire, baina gero osteko garaian berriro sortu egiten dire, hori egia da. Bueno, hemen da zera, hemen oso gertu egin nahi duten erraustegia, ematen du oporreta juteko komplejo bat edo, irutzen zaizu zerbait falta dela hemen? Tximenea, ez? Pasan ez, ez? Bueno, erraustegiek tximenea garritu ze. Baita bienako hau, espitale hau, hain ezaguna dena, horrek ere tximenea arraduka. Bueno, eta zerratik handa garrantzitsua tximenea, pasan ez, ez? Ba, hemen ikusten duzuen bezala, hemen irakurriko duzue, tximenea, cuya altura se calculará de modo que queden protegidos la salud humana y el medio ambiente. Zertaz, zer gertatzen da ba? Bueno, hau ez dugu kasmatu, hau dago estatuko boletin ofizialean. Osa, honek esan nahi du ja, nola baita ere, onartzen dutela, tximenetikan gauza kaltegarriak ateratzen direla. Eta altura kalkulatzen dela, hoien arabera. Pasan ez ez. Bueno, askotan entzungo du, ez, baina lasai egon, zeren, guk beteko ditugu dauden arauak, eta errespetatuko ditugu dauden legediak, emisio buruz, eta orduan ez da zer gertatuko. Bueno, hau da, autorizazioen mental integrada dela kortan, jartzen ditun, mugak, emisio mugak, ez? Horrek usten dugu, metal astunak, oso konzentrazio bajo da, metro kubo bakoitza miligramo erdi bat, dioxina eta furanoak oso gutxi.
Claro, egia da. Metro kubo bakoitzeko oso gutxi hongo da. Zer gertatzen da? Erraustegitikan ateratzen den gas volumena izugarria dela. Pasamez ez. Errausketa plantek emititzen dute konbustio gasetan tona bakoitzeko 4.500 eta 6.000 metro kubo. Osea, datu hau, niri egia esan ikusi genunean, harritu gintuen zen, sekulako kopuru egitu zitzegun, pasamez ez. Eta hau da, egiten bada dena dauden modurik egokienak jarraituaz. Pasa aurreko mesez. Esaten dizuen bezala, ondakin tona bakoitzeko 4.500 eta 6.000 metro kubo konbustio gaz. Pasa mesez. Hemen dako hau Zabalgarbi, beti ikusi duko dugu horrela, ikusi, zu ez azer ikusten tximenetikan, baina Zabalgarbi berak botatzen ditu tximenetikan orduko 142.000 metro kubo. Hoi da, gutxiola bera, segundu bakoitzeko 50 metro kubo. Pasa mesez. Orduan, ikusten dugu, lehen ikusi dugu, legedia beteta ze konzentrazio bajo daukan, ez? Botatzen denkea, egia da, konzentrazio oso bajo daukate hor metalak eta hainbat kutsatzaile, baino, bidertzen badugu, erraustegi batek botatzen ditun metro kubiko bakoitza batek, ateratzen dira kopuru hauek. Hau atera dago PRTR aplikaziotikan, eskuragarri da edo zinentzat, interneten bidez, eta adibidez, Zabalgarbik, iaz, errezitun 282.000 tona, ba, iaz, emitituzun, tximeretikan, isuri zuen, zituen, 2,9 kilogramo merkurio. Eta duela hiru urte, zinka, botazun uretara, 586 kilo. Hau, norbaitek interesa baldin baduka, erraxa da. Googleen sartu, PRTR, bilatu Zabalgarbi. Bestea, Sogama, hau da aztera, Galizin daun erraustegia, hemen jarri nahi dutena baino, tona gehiago, erretzen ditu, eta ikusten duzue, 2014an, nikel, botazula, tximenetikan, 162 kilo. Osa, imaginatu zazue, tximenetikan kopuru horik ez, klaro, oso modu, sakabanatuan edo xean, iten da. Arseniko berriz, euretara, 184 kilo, bestia da Maresmen, Barcelonan dagona, hemen jarri nahi dutena baino txikixeagoa, 2013an, kadmioa, botazuen, 17 kilo. Bestiare Katalunian dago, hemen jarri nahi dutena baino ondiagoa, arsenikoa, 21,45 kilogramo. Bestia berriz, Madrilkoa, hemen jarri nahi dutena baino ondigoa, 2008ko zifrak, kromoa, 186 kilo. Zeko puru botatzen ditun, nahiz eta oso modu sakabanatuan izan. Pasamez ez. Pasamez ez. Bueno, hemen daukagu egunkari honetan ateatako berri bat, 2005an, emakume hau toxikologoa da, hainbat ikerketetan parte hartu izan du, eta hemen esaten du, hor ikusiko zuen lauki gorri hortan, hemen jarri dut handian, las incineradoras deberían ubicarse donde no hay población ni animales. Pasa meses. Bueno, eta zer da tximenetik ateatzen dana? Bueno, labur bilduko dut. Esan bezala, bueno, tximenetik, erraustegitak. Esan dugun bezala, konbustio gasak, zepak edo eskoriak eta errautsak. Bueno, tximenetik ateatzen da, pasa mesez. Bueno, hasiko gara diosinak eta furanoekin. Diosinak eta furanoak kutsatzaile organiko iraunkorra dira, kutsatzaile dira oso toxikoa direlako, oso kantitate txikitan. Iraunkorra dira zeren oso zaila da metabolizatzea, bai, deusestea oso zaila da, orduan gure ehun grasoan metatu egiten dire. Orduan, gertatzen da, fenomeno bat izena dena, biometaketa. Ez hori bakarrikan, imaginatu, hemen ikusten dugu errauskailu bat, adibidez, ez? Igela jaten du inguruko belarra, eta dauka diosina konzentrazio isa bat. Atak jaten du nian igela, askoze konzentrazio gehiago izango du. Hori ditzen zaio, biomagnifikazio prozesua. Pasan, ez. Diosinak kilometro asko indezakete,
asko irakurri dugunez, diosinak muitu litezke adibidez aurkitu hemen dire diosinak estatu batuetan, Floridan sortutakoak laku handi egiten, osea, ezakitzen 1000 kilometro. Tximenean bidez asko zabaltzen dire kutsatzaileak, gauzakola dira. Bueno, eta diosinak eta furanoak lotu dire osasunaren aldetikan minbiziarekin, aldatzaile hormonala dira, eta gizonezkoen zein emakumezkoen ugaltze aparatuan eragina dute, eta ugalkortasuna jetxi egiten dute. Horretaz aparte, aldatzaile hormonalak izanik, sistema endokrinoaren eragin kaltegarria dute. Hainbat arlotan, hormona sexuala, tiroideak, insulina, pasa mesez. Baitare fetoaren garapenean eragina dute, malformazioak, heriotza, immunitatean, fetoaren immunitatean eragina dute, nervio sistema, baitare eragina dute zea immunitatean, eta aparte toxikotasun zuzena, gibelean, barean eta hainbat organoetan. Pasa mesez. Bueno, hau da, duela bizpairu hilabete, aterazen noticias de Gipuzkoan titular bat, ez? Silencio incineradora supera el umbral de diosinas, puede tenerse en media hora. Hau irakurrita, pensa dezakegu, buah, ze ondo, ze lasaitasuna. Bueno, hemen arazo bat dago, eta da, diosinak ez direla neurtzen etengabe. Pasa mesez. Pasa. Hemen dago, honi ditzen zaio, baimen integratua, hemen jartzen duena da, beteko dana, eta hemen ikusten aldugu, hemen txe, PCDD, hoi da, bai, diosinak eta furanoak, neurtuko direla, hor jartzen du, frekuentzia de kontroles, bai, eskerrik asko goxera, hemen eskubirixeago, bimestral durante los 12 primeros meses de funcionamiento y trimestral en lo sucesivo, orduan, hemen ikusten da, ez dela, oza, ez direla etengabe neurtzen diosinak, orduan, ez dela egilea titular hortan ateratakoa, Bueno, nik artikulu hori irakurri nun, goiti bera, eta nik uste dut zientifiko horrek itzula hori esan, nahiz eta titularrean hori azaldu. Orduan, ikusten dugunez, diosinak ez diren neurtzen etengabe. Gauza batzuk bai, hemen ikusten ditugu, kontinuo, partikulas totales, azido klorhidrikoa, hainbat gauza, baina diosinak eta metal gehienak ez. Pasa mesez. Bueno, gero beste kutsatzaile badugu hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, hauek ere oso irankurra dire eta minbiziarekin lotu dire. Bueno, metalastunak. Beti gaude diosinakin, bakarrikan, oza, badiru diosina besteik ez dira existitzen, baina baude beste kutsatzaile batzuk, tximenetikan ateratzen direnak, lehen ikusi dugun bezala, ikusitu guzema kilo ateratzen diren tximenetikan, eta metalastunak, oza, errosketak, metalastunak ez ditu ezabatzen. Sartzen dana, ateratzen da. Alde batetikan ez bada, beste aldetikan. Pasa, mesedez. Are gehiago. Errosketak tximenetik ateratzerakoan oidena modu fin-finean sakabanatzen ditu toxiko hauek izugarri. Pasa, mesedez. Hoita magoz metal desberdin, ikusi dire, erraustegitatik ateratzen direla, batzuk minbizia sortzen dute, arsenikoa, berilioa, kadmioa, beste batzuk berriz neurotoxikoa dire, beste batzuk fetoaren gan eragina dute, beste batzuk berriz biometatzen dire, gorputzan, kadmio eta merkurioa, ez pasagoan dikan. Itzik nahi dut pixkat arsenikoari buruz, bueno, arsenik dakizuen, baina zabalgarbin tarteka, behartuta daude neurketak ikera, inguruan, ikusteko zenolako eragina daukan, erraustegiak inguruko landaretzan, eta ikusi da, bertako inguruko landaretzan zabalgarbi martxan jarri zenetekan arsenikoa gero eta gehiago daula. Eta esan edut, arsenikoa lotuta daula, hainbat minbizikin, biriketako minbizikin, azaleko minbizikin, naiz arnazbidetatik sartu edo baita, bueno, edo irentxi edo kontakton bidez, oso toxikoa da. Pasa mesez. Bueno, gero beste kutsatzaia da materia partikulatua. Bueno, zer da materia partikulatua? Materia fina, oso txikia da, oso fina. Dauka nukleo bat, eta gero nukleo horri erantzen zaio hainbat kutsatzaia, metalastunak, diosinak. Bueno, idea bat itxeko, ikusteko ze punturaino dien txikiak, bueno, hemen ikusten dugu ondar ale bat, beste luze hori hile bat litzateke, bueno, urdin horik hau litzateke PM10, hau dire, hau dauzkate,
10 mikra baino txikiago partikulak. Eta modu naturalean badaude, hautsa, polena, lizuna. Gero, urdin hauek badauzkate, guandik antxikiagoak, korri horik, lau horri, osatzen dute bat, urdin bat, eta hori die, PM2,5. Partikula guandik finagoa, 2,5 mikra baino txikiagoak. Hauek existitzen dire konbustien ondorioz. Errosketen ondorioz, eta baitare, kotxe gidatzen dugunean, erretzen dugunean erregaia, edo gasoia, edo gasolina, baitare sortzen dire. Ez da bakarrikan errosteekin sortzen. Eta, bueno, hauek oso kaltegarria dira, pasan mesedez. Esan dugun bezala, PM10, PM2,5, guandikan txikiagoak, gero baude bestatzu guandikan asko zefinagoak, PM0,1 edo nanopartikulak. Hauek asko ze txikiagoa dira. Zenbat eta txikiagoak izan, kaltegarriagoa dira osasuneako. Zergatikan, zeren, bueno, biriken bidez pasalitezke odolera, eta gero odoletik pasa burmuinara eta olako tokitara. Pasa mesedez. Bueno, eta zer egina dauka materia partikulatua gure osasunean, aurretiko heriotza sortzen du, bioz gaixotasunak eta arnaz bidetako gaixotasunak. Gero, aparte, asmaren reagudizazioa, bronkitis kronikoa, pasa mesedez. Ingresoak, eriotza, bioz eta arnaz bidetako gaixotasunen ondorioz, eta baude arrisku taldeak, aionamonak, aurrak, kardiopatak eta bronkopatak. Oso kaltegarria diat, eta bueno, gero eta gehiago entzuten die osasunarekin lotuta. Pasa mesedez. Bueno, beste gaz batzuk sortzen dire baitare, NO2 baino izango litzateke nitrogenoaren oxidoak, eta haue lotuta daude arnaz bidetako gaixotasunekin. Beste gaza garrantzitsua dugu, karbono dioxidoa, duela gutxi entzun dugu, bueno, batean zen egunkari batean, nola zen, erraustegiari esker, askoze CO2 gutxiago emitituko dugu, eta aurreztuko dugu CO2, bueno, errealitatea da, hemen ikusten duzuen bezala, erretzen bada hondakin tona bat, sortzen direla 0,7 eta 1,7 CO2 tona. Osa, esagerazio bat. Osa, gutxe, bataz beste, 1,2 tona CO2 erretzen den hondakin tona bakoitzeko. Osa, ez da, gila aurrezten duzula, baizik eta asko emititzen da. Ez hori bakarrikan. Erretzen den gehiena birziklagarri da, eta birziklatu barrian, erre barrian birziklatuko bagenu, asko ze CO2 gutxiago emitituko genituzke, asko ze, bueno, zuaiz pilo bat salbatu, eta urare bai. Bueno, CO2 zergatik handauka garantzia. Bueno, mundu mailan, CO2 sortzen du, bueno, neguti efektua, eta horrek dakar aldaketa klimatikoa, eta hau da mundu osoko biztanleriaren osasunerako mehatxurik handiena. Medikuntzako aldizkari garrantzitsuenen arabera. Pasa mesedez. Bale, pasa. Bueno, zepak edo eskoriak. Hau da, hau litzateke erraustegietatik ateratzen den residuo solido nagusia. Imaginatu bezagun, tximinea baldin badugu, baserri batean, gelditzen den errautsa, hori litzateke zepak, lurian gelditzen dena. Bueno, zepetan metal astuna die, diosinak eta hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, eta beraien disibiatuak, hainbat ikerketetan ikusi da, ekotoxikoa direla, mutagenikoak eta genotoxikoak, hau da, arriskutsuak izan litzezkela. Orduan, prinsipioz, daukate izpiluen sarrera, hondakinen mundu honetan, eta jakiteko arriskutsua dien edo ez, aztertu inbehar dira. Hori legez ja hola jarrita dagoa. Pasa, mesedez. Bueno, errautsak, jarraituko adibidekin, gu baldin badu tximenea bat, behian gelditzen zaiguna izango litzateke zepak edo eskoriak, ulertzeko, baina tximenean gelditzen zaiguna, beltz hori, hori litzateke errautsak. Horik oso toxikoa dira, eta diosina asko dute, furanoa, metal astunak, eta hauek zuzenean, hauek katalogatuta daude arriskutsua bezala.
eta behar izaten dituzte seguridadeko zera, zabortegiak. Bizkaian adibidez, nastuiten dide porlanakin eta botatzen dire Bistibietako zabortegian. Lemoan dagona. Bai, pasa, mesedez. Bueno, barkatu, ez pasa. Hemen ikusten duguna da Txinako zea. Erraustegi bat, ta hor bolsa horietan dauna errautsa da. Pasa, mesedez. Bueno, esan bezala, tratatzeko garaian nastuiten dide porlanakin edo beste gauzekin, baino tratamentu honek ez du gutxitzen produktu hauen toxikotasuna. Azken finean horrek egiten duena da atzeratu lixibeazioa, baina bueno, toxikotasuna hor mantentzen da, Eta demoraren poderioz hamarkadetan edo mendetan zabaldingo dira ingurumenean, Pasa mesedez. Bueno, hau da Galizian, hola jasotzen dituzte errautsak, Bueno, hemen ikusten dugu gauz beltzat, estalki bat, estaldura beltz bat. Pasa mesez, ze esaten digute, pasa. Estatu batuetako ingurumen agentziek esaten digu, estaldura oberena ere demoraren poderioz azkenin ondatu egiten dala. Ez? Eta, bueno, ze gertaliteke ondatzen bada, ba, azkenian hor da den toxikoa pasalitezkela bazka sarera, Hor dako hau bazka sarea. Eta hau, pasa mesez, hau bada, preokupatzeko gai bat, eta hola ikusten da literatura zientifikoan. Pasa mesez. Hau ere duela gutxi ikusi genuen, las incineradoras, se cumplen la normativa, no tienen efectos nocivos, ikusi dugu normativa betetare, zenbat kilo metal astun, eta gauzak ateratzen dira tximenetik. Pasa mesez. Hau da, lehen atea dizuena. Hau da, azken finean, normatiba betetzea. Baina, ze gertatzen da. Bueno, hemen ikusten ditugu hainbat gauza, ba, partikulak, diosina, metalastunak, baina, ze gertatzen da, neurtzen ez diren sustantziekin? Pasa, mesez. Zeren, hauek adibidez, erraustegietatik ateratzen dira, eta ez diren neurtzen. Osa, horrekin izan dizuet, nolako lasaitasuna izan dezakegun ikusita neurtzen duten, ez? Neurtzen dituzte hainbat gauza, baina beste gauz pilo bat ez dituzten neurtzen. Pasa, mesedez. Pasa. Bueno, eta bukatuko dut Kanadako ikerlari batek indako hausnarpen batekin, ez? Eta, bueno, ne ustez oso ona da, Errausketak konzentraturiko hondakinak erretzen ditu, neurri batean toxiko direnak. Horietako batzuk bilakatu egiten ditu metalastunak, ez? Bueno, bilakatu, edo errez. Beste batzu berriz ez dira aldatzen, hor daude metalastunak. Beste molekula toxiko berriak sortu egiten ditu, hor daude diosinak. Pasa mesez. Produktua zabaldu egiten du ingurumenean modu izugarri finean. Imaginatu behar du, tximine horietatik ateratzen dela aerosol toxiko bat. Eta abiadura 40 metro kubo segundu bakoitzeko, zabalgarri bentzat. Ulergarria da, hauen eraginaren neurketa zaila izatea. Agian hau da, arrazoietako bat, garrantzitsuna ez bada, errausteko. Halare, ikusiko duzuen bezala, guain Joserrak erakutsiko digun bezala, ikusten da, erraustegien inguruan, ba, hainbat ikerketen bidez, ikusten dela, eragina daukatela gure osasunarengan. Mila esker. Ba, nire txanda izango da behin. Ez dakit ze emateiten nire herrian bertan olako hitzaldi bat emati, baina bueno. Beste lekutan eman deu eta bueno, hemen egingo dauz.
Bueno, ba, Xabierri segida emanez, ni ja zentratuko naiz argitaratu dien lanak eta aztertu ditugun lan horiek bueno, ba, laburpen txikien bidez ba, komentatzen. Orduan, lehenengo gauza esan nahi duguna da, argitaratzen diren lanak ez diela inbeste, zatikan, ba, bueno, lana hauek egitea zaila dalako. Urte askotan egindako lana izan behar dulako, jarraipen luze bat eskatzen duten lanak dira. Orduan, ba, horretara animatzea ez da inerrexa, lan luze izan dango dalako. Geo askotan ba, zenbait arrisku faktore naztu egiten dira ingurune batean, ba, ba, erraustegian ingurun igual beste lantegi toksiko batzuk daude, ba, lantegi kimikoak eta bar, orduan ba, askotan bereiztu behar dira geho baten eragina eta bestean, eta ez da inerrexa izaten, orduan oidana kalkulak egiten eta hainbeste denboran aztertzen ba, kostuak handitu egiten dira. Hemen Nazio Batuen erakundeak esaten du, ba, minbiziarengan dagoen eragina neurtzeko ba, 10 urtez jarraipen bat egin behar dela gutxienez. Leuzemiaren kasuan ez, pelaburragoa nahikoa da, baina beste tumoreetan ba, ba, jarraipen luze egin behar da. Orduan, bueno, gure taldea sortu zenean, ba, 2002-garren inguruan ja intzan ikerketa bibliografiko bat, eta orain egindana 2016an izan da ba, ikerketa hori eguneratu. Hor jartzen ditugu ze hitz jakoak erabili ditugun ba, bilaketa bibliografikoak eta egiteko, eta ze datu baseak erabili ditugun. Ez dugu hizkuntz mugari jarri, ingelesaz aparte ba, beste hizkuntza batzuk ere hartu ditugu batzutan. Eta bueno, lan batzutan ikusi dugu ba, metodologia aldetik handa bueno, etzirela oso onak, orduan lan horiek bazter bate utzi ditugu eta bakarrikan hartu ditugu kalitate metodologiko minimo bat zeukatenak. Eta honen hasiko naiz komentatzen lan horiek. Bueno, hau da bueno, ba, egile ingeles batzuk eta argitaratutako lan bat 2010garren urtean. Beraik egiten dutena da besteek argitaratutakoa aztertu eta horietatik aukeraketa bat egitu eta bueno, 14 ikerketa hartzen dituzte kontutan. Eta 14 ikerketa horietan aztertzen dute ba, haurdunaldian eta jaioberrietan erraustegiek eduki dezaketen eragina. Orduan ikusten da ba, arrisku handitzen dela ba, Erbi Espainia eukitzeko, Erbi Espainia esaten da, ba, bueno, Espainian pixka bate bi parte izaten ditu hasieran, jaioa baino lehenago, eta bi parte horiek ez baldin baute ondo bat egiten, ba, ba, pixka bate konejoaren antzeko Espainia gelditzen da. Geo giltzurruneko malformazioak, baitare eriotza handitu egiten da, eriotza arriskua malformazioengatik, ba, bai bizkarrezurra bifidoa edo bihotza anomaliak eukitzeagatik, eta gernu bideetan, epitxaren bideetan ere malformazioak handitu, bueno, handitu egiten dira, arriskua handitu egiten da. Hor badauzkazuen numero batzuk, aurreneko diapositiba bakarrik esplikatuko izuet pixka bat. Numero horrek esan nahi du, ba, 1,3 jartze degunean, ba, bat arte, 1.0 arte, arriskoa ez da onditzen. 0,0 bai baldin bada, 0,9 o 1.0 arte, arriskoa ez da onditzen. Eta 1.0-tik gora, arriskoa onditu egiten da. Orduan, 1.3 jartzen dunean, esan nahi du, arriskoa 20% ondiagoa dela. Eta horrela, ba, besteekin. Ba, orduan, zenbat eta zifra ondiagoa, ba, dibidez hemen behian 2.84, ba, esan nahi du, arriskoa bikoiztu eta ia hirukoiztu egiten dela. Beste ikerketa honetan, ba beste haurdunaldiko azterketa, haurdunaldien azterketak egiten dituzte Italian, eta ikusten da ba, erditze goiztiarrak eta oso goiztiarrak ba, onditu egiten dela, eta baita ere aborto gehiago agertzen direla
ba, aurretikan abortuak eta izan ez zituzten emakumeengan. Beste honetan, baita ere revisio bat egiten dute, beste kargitaratutako lanak aztertzen ditu emakume honek, eta bueno, ikusten da, sortzetiko malformazioen arriskua handitu egiten dela, erraustegien inguruan. Kasu honetan, ba, bueno, 10 kilometro arteko erradio bat aztertuta. Bueno, orduan egiten dena da, konparatu erraustegien inguruan bizidian biztanleak eta urrutirago bizidien biztanleak. Eta orduan, gertuago bizidiren biztanle horiek arrisko handiagoa daukate, ba, sortzetiko malformazioak eta izateko. Urrengoa. Eta baita ere, minbizien arriskoa handitu egiten dela ikusi zuen emakume honek errebizio hortan, bueno, besteek argitaratutako lanetan. Orduan, lan horiek pilatuta, ateatzen da gutxi gora bera, bataz beste, 1,5 handitzen dela minbizia izateko arriskoa erraustegien inguruan bizidian nengan. Kasu honetan, 3 kilometrotako distantzia batian. 3 kilometrotatik urrutirago bizidirenekin konparatuta, 1,5 minbizi gehiago agertzen zian bataz beste. Halare, ba, zenbait minbizi aztertzen zianian, arrisku hori askoz handiagoa zen. Orduan, gibeleko minbizian 1,29 gehiago, parte biguinetako minbizian 1,6 gehiago, linfoma, bueno, da ganglio edo gongoi linfatikoen minbizi bat 1,11 gehiago, biriketako minbizian 1,14 gehiago, eta hola, ba, beste minbizi batzutan. Beste lan hau ere Italiakoa da, eta, bueno, 1980 eta 2003 urten artean, ba, biztanlego handi baten azterketa egiten dute. 31.000 personen azterketa bada. Eta ikusten dute, ba, errausgailuen inguruko 3,5 kilometroko erradio batean, ba, eriotzak handitzen ziala zenbait minbizirengatik. Bueno, ba, gizonezkoetan pleurako minbizirengatik eta emakumeetan maskuriko minbizirengatik. Eriotza aparte utzita, kasuak kontutan hartuta, ba, zenbait minbiziren intzidentzia, arriskua handiagoa zen, ba, pleurako minbizian gizonezkoetan eta bularreko minbizian emakumeetan. Eta hor dauzkazue, ba, zifrak. Kasu honetan, baitari Italian egindako beste azterketa bada, eta hauek bueno, gaixotasunak aztertzeaz aparte, egin zutena izan zen, personetan neurtzen zuten ba, mikropartikulen maila. Analizak egin eta ikusi zenbat mikropartikula zeuskaten odolean. PM10 leno Xabierrek aipatu ditunak. Orduan, ikusi zuten PM10 gehiago maila handiena zeukaten personak, eta bueno, erraustegien inguruan bizizianak, arrisku gehiago zeukaten pankreako minbizia izateko, eta baita ere ingresoak eta aztertuta ikusi zuten, ba, pankreako, gibeleko eta laringeko minbizien gatikan ingreso gehiago ikusten zirela. Hau Frantzian egindakoa da, 2011 argitaratua, eta bueno, ba, eremu horretan, Besanzon inguruan, ikusten, bueno, da inguru nahiko toksikoa, dioksinen emisio handiakin, eta bueno, hor ikusi izan baitare, ba, dioksina analitikak egin, da dioksina gehiena zokaten personetan, ba, linfomak, leheno zan ditugun ganglio linfatikoen minbizioiek, ba, ugaritu egiten zirela. Eta hau, Espainian argitaratutako lan bada. Son guretzako iritsi zaigu oso lan importantea dela, ba, ba oso gertuko lekuak eta aipatzen dialako, Espainia oso hartzen dute kontutan. Orduan Carlos III Institutoko ikertzaileek egindako lan bada, prestigio handiko institutua da, eta 2012 argitaratutako lan bada. Orduan aurreko urteetan azaldutako datuak biltzen dituzte,
eta biltzen dituzte heriotza kasuak. Orduan, ez dituzte bakarrikan erraustegien inguruko eremuak eta aztertzen, baita ere beste hondakinak eta hondakin arriskutsuak eta tratatzen dien eremuak bai, baina bueno, azterketa oso luzea da, eta erraustegiakin lotutako arriskuak baita ere aztertzen dituzte, eta bueno, guk hemen ba, datu horiek ekarri ditugu. Orduan, heriotza arriskua handitu egiten da erraustegiaren inguruko 5 kilometroko erradio batean, minbizi hauengatikan. Bueno, minbizi guztiak batuta, ba, 1.09 ateratzen da zifra. Ematen du, bueno, batetik gora oso gutxi dagoela, baina bueno, izango litzake 1.09 gehiago. Eta geho, azterketa bat egiten du, ba, minbizi ezberdinak eta aztertuz, eta minbizi batzukin, ba, ikusten da, arrisku hori, ba, oraindik eta handiago dela, ez? Eta hor dauzkazue pixka bat zehaztuta, ba, batzutan sexuaren arabera da, bestetan ez, bestetan bi sexuetan, baina bueno, ba, minbizi ezberdinak, ez, urdailekoa, besikulakoa, biriketakoa, pleurakoa. Eta geho baitare azterketa bueno, zehatzago bat egiten du, ba, 15 heriotza kasu baino gehiago zeuden lekutan. Heriotza kasu gutxi zeuden lekutan eta gaixotasunetan, minbizi klasetan, ba, azterketa bat egitea zaila da, ze 8 heriotza bakarri baldin badaude, ba, arriskuan ditzen da noiz jakitea zaila da. Orduan, heriotza da desente zeudenian 15 gora, hoiek aztertu zitun, ba, ba, indar gehiago eukitzen dulako estadistikarako, eta bueno, ba, orduan ere ba, minbizi batzuk ateratzen zian arrisku gehiago sortzen zutenak heriotza izateko. Ez? Ja, linfomak, obolutegiko minbizia, garunekoa, tiroidekoa eta ezurretakoa. Dia Espainiko datuak. Lan hau Italiakoa da. Italiatikan bueno, publikazio desente daude. Eta hemen ere de, neurtzen dute baita ere PM10 mikropartikula hoien ba, dispersioa. Eta bueno, kasu honetan ba, ikusi dute gaixotasun kardiobaskularrak eta gernubideen gaixotasunan arriskua handitu egiten dala. PM10 mikropartikulentzako esposizio handiena eukizuten biztanleetan, ba, arrisku hori handitu egiten da. Kasu honetan, ba, ez dute loturarik aurkitu minbiziekin. Beste lanetan bai, kasu honetan ez. Eta, bueno, alare egilek esaten dute, ba, teknologia hauek arriskutsak iruditzen zaizkela ala ere, eta bueno, jarraipen luzeago bat egin beharko litzatekeela. Eta hau ere Italian atiratako lan da, beste lan bada. Hemen bi erraustegien inguruan egindako azterketa bada, biztanle askorengan, eta bueno, kasu honetan beraiek zentratzen dira arnaz aparatuan eta sistema kardiobaskularrean. Sistema kardiobaskularra da bilotza eta ba, arteriak eta benak. Ez dute beste zer aztertzen bakarrikan hori. Orduan, baitare mikropartikulen neurketak eta egiten dituzte, eta 5 urteko jarraipena egiten dute. Orduan, hauek ez dute minbiziaren aztertzen bakarrikan hori. Orduan, ikusten dute, ospitaliratze gehiago egon ziala, bihotzeko arazoen gatik, eta bueno, gehien bat ba, bihotzeko infartoen gatik. Erraustegiaren inguruan 7 kilometrora bizizianak eta urrutigo bizizianak konparatuta. Eta baitare, arnaseko patologiaren kasuan ere, ba, arriskua handitu egiten zen 7 kilometroko inguru hortan. Bueno, hau da, guk egindako azterketa bibliografikotikan atera deguna, literaturatikan. Baina badaude beste azterketa batzuk ere, beste batzuk egindakoak eta aipatu egingo ditut. Jaurlaritzako Osasun Sailak 2004 urtean atera zuen azterketa hau, hau da liburuzka, deitzen zen Incineración de Residuos Urbanos y Salud Pública. Eta bueno, bertan ba,
egiten dute baita ere literatura aztertu eta bueno, txosten bat. Orduan bertan aipatzen da, ba, zenbait ikerketetan ikusi dela hondakin organikoen erraustea sortzetiko malformazioekin da zenbait bimiziekin asoziatzen dela, baino arriskua txikia dela. Eta aipatzen du, ba, teknologia modernoa erabiltzen duten eta isurketen legalitate berria betetzen duten erraustegiei buruz, ba, ez dagoela ikerketarik. Hoi da, labur-labur esan da, ba, nik azpimarratuko nukena txosten honetatik. Zabalgarbiri buruz ere badago txosten bat, 2011 urtean aterazena. Zabalgarbi beak obligazioa dauka azterketak eta egiteko, eta orduan Bilboko udalak eskatuta Euskal Herriko Unibertsitatetikan intzan azterketa bat. 2011 urtean aterazan, baina bueno, hiru urteko epe bat aztertzen dute, 2005-tik 2008-ra. Zabalgarbi 2005-an jarri zen martxan. Orduan, azterketa honetan ez dute ikusi ez minbiziaren arriskua handitzen danikan, ez minbizian gatikan emandian eriotzak handitu dianik, ez sortzetiko malformazioetan kasu gehiago egon dianik, eta arnazteko aparatuan ere ez dute arrisku gehiago ikusi. Alare, behaileko nartzen dute, epe luzeago bat aztertu beharra dagola, minbiziak urte gehiago pasata geho agertu daitezkelako. Leno Xabierrek aipatu arazo hau, bueno, Zabalgarbik eskatuta baita eta obligazio daukalako 2005-ean teknalia enpresak egin zituen neurketa batzuk Zabalgarbiren inguruan, bai urean, uretan, landareetan eta lurretan. Eta landareetan ikusi da artzeniko kopuruak gora egin duela. Ezkerrean daukazue 2005-2005 urtean artean ze konzentrazioak zeuden, eta 2005-an konzentrazioiek asko handitu dira. Esaten dute ez dakitela nondikan datorren arsenik hori, ezin da ziurtatu erraustegitikan etorri denikan, baina bueno, neurketetan kopuruak hilo egin dira. Eta berunaren urketan ere ikusi dute gehiketa bat egon dela. Aurten, Gipuzkoako Foru Aldundiak hitzarmen bat sinatu du Biodonostiarekin. Prentsatikan bakarrik ezagutzen dugu hitzarmen hau, eta bueno, ez guk ez dakau hitzarmen guztia irakurrita. Baina, bueno, prentsatikan irakurri egunangatikan, hau aipatzea daukat. Laginak, analizak hartuko dira, erraustegitikan gertu, ez dakit zenbat kilometroa, baina erraustegitikan gertu bizi direnen artean eta urrutiago bizi direnen artean, pentsatzen dugu, konparazio bat egiteko, erraustegia martxan jarri baino leno, urtebetera eta 5 urtetara. Eta neurtuko dituztenak hauek izango dira. Dioxina, furanoak, PCB eta metalastunak. Hoi prentsan agertu denangatikan. Eta esaten dute, prentsan nointzat hori esaten zuten, sustantzia horietan gehikuntzarik, aldaketarik ez baldin bada aurkitzen urte horietan, printzipioz azterketa analitikak hor bukatuko dira eta ez dira gehiago ingo. Eta geho baitare, esaten dute 5 urteko jarraipen bat egingo dutela arnaz aparatuarena. Eta ikusi arnaz aparatuko arazoak edo patologiak gehitzen dian, ala ez. Orduan, gure balorazioa hitzarmen honena, pixkate, hori hau izango litzateke. Lehenengo gauza, positibo iritze zaigu osasunaren gatikan kezka bat agertzea, beraien partetik. Geho, sustantzia toksiko batzuk neurtuko diala esaten digute, baino kontutan hartu behar dugu batzutan sustantzia horiek legearen barruan egon daitezkela analizetan, baino hala ere ondorio kaltegarriak eduki ditzake. Geho, gure galdera da zergatikan arnaz aparatuko patologia aztertuko duten da ez beste guztia. Zergatik ez aztertu baitaren minbizi kasuak, inbiziangatikan sortzen dian eriotzak, sortzetiko malformazioak, hori dana zergatikan ez da neurtuko.
eta mikropartikulak ere analizetan zergatikan ez dira neurtuko. Baitare, zergatikan bost urtea bakarrik egingo da, bost urteraino bakarrik azterketa. Esan deguleno, ba, Nazio Batuen Erakundeak 10 urteko epe bat jartzen duela minimo bezala, minbiziak eta minbizietan eukidezaketen eragina aztertzeko. Eta, bueno, egingo diren azterketa horietan problemak baldima daude, problemak azaltze baldima dira, erraustik egitxingo da, nori izango da horren arduraduna. Bueno, tabla honetan, daukazue jarrita, ba, zubietan jartze baldin bada erraustegia, ba, 5 kilometroko eta 10 kilometrotako inguruan egongo diren herrik. Ezkerretan, ba, 5 kilometrotako erradio batean gelditzen dianak, Lasarte Oria, Usurbil, Andoain, Añorga eta Urnieta, denetara 46.000 biztanle. Eta 10 kilometroko erradio batean, baina sartzen dira baitare Andoain, Urnieta, Hernani, Donosti, Jasoa, Astigarraga, Orilloa, Jaz, Izurki, Aduna eta Bilabona. Denetara 272.000 biztanle. Gogoratu CEP esaten duen Nazio Batuen Erakundeak itxen beharra dela, ba, benetan aztertzeko minbizietan eduki dezaketen eragina. Laburpen bezala, egun minbizi da dauden lekuan, ba, bataz beste erraustegiaren inguruan, ez dut esango zema kilometroa, ze lan batzutan kilometro gutxi goi epatzen dira, beste lan batzutan gehizio, baina bueno, ba, pasako ginak egun da 3,5 minbizi agertzera. Baita ere beste arazoak, sortzetiko malformazioak, abortuak eta erditze goiztiarrak, minbizi konkreto batzutan zifra ez da izango uneko 3,5 gehiago, baizik, ba, porzentajeak asko zaunde jauak izango dira. Espainian argitaratutako lanean ikusi deguna, ez? Ba, jartze bali maditugu zifrak horrela, oraindik eta bildur gehiago bat dugu, ez? Ba, egun eriotza bali madaude minbizi baten gatikan, ba, egun hoien ordez zenbat izango liaken, ez? Ba, minbizi kasu bakoitzean hor dauzkazu, ez? Orduan, nork erabakitzen du zenbateko arriskua onartu daitekeen da zenbat, ez? Ba, tokatzen zaionantzako ba, arriskua uneko egun izan da, ez? Orduan, guztion ingatikan guk eskatzen duguna da ardura printzipioa aplikatzea, medikuntzan aspalitikan ja Hipokratesek esan zuen, primum non nocere, ba, lehenengoa minik ez egitea da, eta orduan ikusita argitaratuta dauden azterketa guzti hauek, ba, iruditzen zaigu, bueno, ba, arrisku bat egon daitekeela osasunarentzako, erraustegiaren inguruan biziko geanontzako, eta ba, beste alternatibak badaudenez, ba, beste alternatibak aplikatu daitezela, eta erraustegia ez dadila eraiki. Ez eben eta ez inon. Eskerrik asko. Bueno, ba, zuen tartia da oain. Zagit, norbait ez zerbait galdetzekoik, zalantzaik, lukiko luke. Bueno, hor, leheno neurketak ez direla modu jarraituen egiten eta aipatu da. Bueno, horri buruz esan behar da oso modu berezien daudela antolatuak, legea dionean arabera neurketak egiteko sistema. Batetikan, neurketak nortzuk egiten dituzte. Orduan, neurketa horiek egiten dituzte enpresa pribatu batzuk. Ez ditu Jaurlaritzak, besteak egiten enpresa homologatu batzuk egite dituzte, egia esan, hortarako errekonozio dena, eta zenek ordaintzen die, hau da, erraustegiak, hau da, enpresa horiek ordaintzen die. Eta noiz egiten dituzte neurketa horiek, ba, enpresa horiek deitzen dienean. Hau esaten dut, ze oso importantea da, ze elementu kutsatzaileetan hori nahiko ezaguna da, normalean arrankatzen danean, izaten da emisiorik hauntuiena. Eta errausketaren kontuan ere, rekonozituta dago, diozina horiek, emititzen dian diozina horiek, 160 arrankatzen dan, makina arrankatzen dan momentu hortan. Orduan, nik ordaintzen dizut,
eta nik nire aktibitatea arriskuan jar dezaket eta zu etortzean nik deitzen diezu danean. Orduan hori oso importantea da. Zerbaitik maiztasuna, hiru hilabetez behin da, da hiru hilabetez behin 6 ordu. 6 ordu eta jabeak esan duen ordutegian. Hori kontuan hartzeko. Hori erraustegietan kontua da guk hemen ondoan dagoeneko errausketa egiten duen aktibitate bat badaukagula. Añorgan zementera badago. Eta ez nola nahikoa. Momentu honetan nik ez dauka datoa zenbat erretzen ari dan baino. Baimena dauka, ila hemen eraiki nahi dan erraustegiak ainako kopuruak erretzeko. Ila 200.000 tonoaz hitz egiten da hor. Hoien artean daude hondakin ez arriskutsu eta arriskutsuak. Eta ze gertatzen da zementeretan? Ba, erraustegiak baino askoz filtro malguagoa dauzkatela. Hau da, instalazioak ez dituztela hain zehatzak izan behar filtro aldetik, orduan emisio aldetikan askoz malgutasun gehiago dauketak gehiago, eta kontrola berak ere, askoz maiztasun gutxiagokin egiten dituztela. Lehen esan da, lehen urtean bi hilabetez behin, gero hiru hilabetez behin. Ba, hauek orain uste dut, 6 hilabetez behin edo urtean behin, hemen Felix bendagola uste eta beraz ziur jakingo du, baina hau gertatu da gainera zementera honekin, hauei baimena eman zitzaien hondakinak erretzen hasteko 2008an, eta baimen hori berritu dute 2015an, eta hor luzatu zaie berak ala eskatu dulako. Osea, niri asko kostatzen zait, hori ere sana dago, asko kostatzen, beak ordaintzen baditu, orduan ez den hain sarritan kontrolatu. Hoi larria iruditzen zaiz dagoeneko, hemen elementu kutsatzaile importante badago, eta Donostiarra behar bada, ez dakit nora begira dauden, ze atarian daukate. Eta gainera ze gertatzen da zementerekin? Zementerekin gertatzen da hor hondakinak ez dituztela erabiltzen erregai bezala. Bakarrik, erregai bezala ere bai, baina parte bat integratzen da porlanean. Hau da, gure horma eta paretetan, porlanean, hor dihua hondakin horiek. Orduan, larritasuna izugarri iruditzen zait hori. Zuten da? Bai. Bai, ados nago esan duzunakin, detaile askotan ez gara sartu, ze, bueno, demora mugatuta dago, baina bai, dioxinak erraustegietan gehien bat sortzen dire, bai, martxak hartzen direnean eta itzaltzeko garaian ere. Eta bai, dokumentatuta dago, Txinan, Txinan mintza bai, zera, kontrola ina horretikan, askoz ikatz aktibatua gehiago erabiltzen dutela, eta bueno, jakin guzue Frantzin ere, bueno, langile batek salatu zula, bazutela lebuton magik, kontrolazionean, hoxe zapaltzen zuten eta bazeukaten trampeatzeko modua, Hori ezaguna direna, baina bueno, bakigu beste dokitan ere gertatzen dela, bai. Beti abisatzen dute, bai, neurtu aurretikan. Orduan erraxa da. Ikatz aktibatu gehiago erabili eta diosina gutxi gomititzen dire. Eta ez hori bakarrikan, gero neurketa itxeko garaian, laboratorio batera eramaten da, eta hortikan demora batera jasotzen zuzu emaitzak, ez dela momentuko emaitza. Beste norbait ez zerbait komentatzeko? Galdera, refleksio edo ni bentzat buruakin askotan izan duten zalantza gai honen inguruan eta atentzioa deitzeit eta ja zuek zer diozuten edo agian konfunduta no baina esaterako tratamentuak edo medikamentuak edo merkaturatu aurretikan holako kontrol oso zorrotz batzuk pasa berri izaten dituzte dala inokuidadea frogatzeko edo ditun sistema o efektu sekundarioak ondo deskribatzeko edo atentzioa deitzen nauena da, kasu hauetan ez dut ikusten edo beti txokatzen dit, esaten dan diskursua da, ez da demostratu horrena dela, ez da demostratzen honena bakarrik dela eta ez ondokoarena. Baina ez alda demostratu biharke inokuidadea eta ez kalte egiten duen edo ez ziurtatzea. Horrek zalantza horre beti sortzei, demostratu behar dezu kalte egiten duela edo kalte ez duela egiten frogatu behar dezu. Osasun zarean zartzeko. Eta berdin Zabalgarbiren kasuan, iruditzen zait oso, ez da, argumentu eskasa eta txokatzen dit. Ezin da frogatugu izan gehala.
baina ez dute inungo esfortzurik eman, esan, inork ez dio eskatu ziurtatzeko modu batera beraiek ez dirala ere. Ez dakit, atentzioa deitzen dit, gauz batzutako zezorrotza gehan, da beste batzutan, ez dakit. Badan, farmakologiako industrian bakarrikan zorroztasun hori eta industria ekonomikoa danean astutzen garan, edo, ez dakit. Era bat ados, zure hausnarpenarekin. Adibidez, tabakoakin urte pila bat pasadia, ba, rekonozitu arte eta demostratu arte, tabakoa kaltegarria zala osasunarentzako. Hasieran ba, esaten zan, ez zeukala inungo eragin kaltegarririk eta osasunarentzako ona zalare esaten omen zan, ez, baina dela urte asko. Ta, bueno, gero ostikan ja erabat frogatuta dago ze kaltegarria dan, da bueno, neurriak hartzen nahi dira, azkeneko urtetan batez ere tabakoaren kontra, ez? Baina, beste adibide bat dago amiantoarekin ere, ez? Ba zenbat aspalitikan ezagutzen zan kaltegarria zala, baina bueno, zenbat urte pasabiar izan du duten, ba neurrik hartzeko administrazioaren aldetik, eta bueno, horrela daude ba beste adibide pila bat, ba industria kimikoekin da bar. Bai, bueno, gustatu zaitin dezutena, zorionak. Ni aipatu zute Italian daude erroztegiak, Frantzian daude, Espainian dare bai. Europa mailan lurralderikola ez dakana erroztegirik? Bada hon edo? Dene dakate? Nik ezakit, pentsatu argo nuke. Bai, ni galdetu nahi nuke, igual norbaite daki, nugu baino gehiago, ea zer gertatzen den Danimarkan, ez? Danimarkan erraustegi pilo daude, eta bapatean erabaki dute denak istea, pixkanaka, oker ez banago. Norbaite daki horri buruz edo oso bitxia da. Eta ez da zer entzuten komunikabietan horri buruz ere. Itxi zuten, ez? Bai, nik hori entzuna daukate. Josemarik esan duen arira,
ez duzu aipatu, baina bueno, hemen esaten denean errauste planta hemengo bertakoa izango dela azkeneko generazioa, sistema egokienak edukiko ditula, eta jakin behar da MTD-ek diela dauden teknika, teknologia hoberenak, mejores teknikas disponibles, hoiek 2005. Urteko dokumento batean jasota daudela. Hau da, ez dela gaur egun hobetu egin direla sistemak eta gaur egungo sistemak ikaragarria diena. Ez, horretaz hitz egiten dutenean, hitz egiten dute 2005. Urtean argitaratutako dokumento batetaz. Hau da, horren berriak ez direla. Eta gainean, teknologia hoiek egin zirenean, ez ziren egin, edo ez ziren deskribatu egokiak zialako eta isurtzen ziren kopuruak osasunarentzako kaltegarriak ez zirelako. Baizik eta garaia hartan, eta hitz egiten ari gara 2005. Urtean, zeuden teknologia hoberenak zialako. Eta hoberenak, eta gainean, ekonomikoki jarri litezkenak. Orduan, teknologia hoiek ez daude hoberenak begiratuta osasuna babesteko. Ez, baizik eta garatu diren hoberenak dialako, eta bai, lortzen direlako emisio maila hoiek dialako. Hau da, ez inoiz osasuna edo ingurumena babesten dutelako. Orduan, hitz egiten dutenean teknologia hoberena, ez da hoberena dela eta nahikoa dela osasuna eta ingurumena babesteko, baizik eta 2005. Urtean zeuden hoberenak dira, eta orduan dikan ez dira garatu gehiago. Orduan, hitz egiten dutenean jakin behar dugu horretaz hitz egiten ari gara, duela urte asko. Eta gero, beste aipamena, Jose Matek egin duna ere, Arrazola berri aldatu berri du bere baimen bateratua, 2005. Urtean, eta hor aldatu egiten zitzaien maiztasunan metalastunak eta dioxinak. Lehenago urtean hiru aldiz egin behar zituzten, eta orain urtean bi aldiz. Eta kurioso da, ze 2005. Urte bean, Rezolak superazioak eukizien izan zituen metalastunetan. Hau da, baimenduta zekan 0,5 miligramo botatzeko, eta hori gainditu egin zituen. Hala ere, gaindituta, murriztu egin zitzaizkion neurketaren maiztasunak. Eta horrek, hori, gero lotuta, 2003. Urtean legez aldaketa bat egon zan, eta iaztikan, ekainaretikan aurrea, mugatu egin zitzaien ere, NOx-ak botaz izatekenak, 500 arte. Ba, gaur da eguna Eusko Jaurlaritzak aldatu ez diena muga hori eta legez kanpo daude, bai Eusko Jaurlaritza, baita Rezola. Horrek esan nahi du, Eusko Jaurlaritza jartzen zaigunean ingurumen sailari izango dela garantea legedia betetzen dela eta emisioak ez direla gaindituko, bertan dakagu Rezolaren adibidea justo kontrakoa. Gaindiketak daude eta gaindiketakin murriztu egin zaizkie maiztasunak neurtzeko, eta era berean gaur da eguna legeen kanpo daudela NOx-an isurketan, bai Rezola 800 isurtzen ari delako 500 legea esaten duenean, eta Eusko Jaurlaritzan ez dio bere baimen aldatzen, dakilako oso zaila dakala balore horiek lortzeko. Orduan, ba, Eusko Jaurlaritza garante izango dela, edo ingurumen saia kasu honetan, ba, ez oso politizatuta dago gai guztia. Eskerrik asko, Felix, zure aportazio batekan. Bai, esan oso interesgarri da, esan duzuna. Erakutsi nahi dizuet dokumentu bat, Xavier Elias egidatzetakoa. Xavier Elias da Kataluniako estudioaren ingenialaria do, eta da, izango da, estatu mailan errausketa gehien ezautzen duen persona, zakizten bat liburu idatzita dozkan horri buruz, ibiltzen da hitzaldik ematen, eta, bueno, atzerrian, eta momentutxo bat. Hemen hitz egiten du erraustegiaren kokapenari buruz, ez dakit noizko den txosten hau, hoi ez eta aurkitu. Dakata ber, hemen izango da bukaeran. Kontxo. Recomendaciones para la correcta instalación de una planta de instalación. O sea, estabilidad geológica, lehenengo puntuan, se descartan las áreas que presenten limitaciones a la dispersión de las emisiones. Bueno, bajo nivel de precipitaciones, hemen justo ez daukagu hori.
Es aconsejable el alejamiento de la instalación de cursos fluviales y sistemas acuíferos, en el justo erreka bat onduan. La localización de las plantas de incineración debe orientarse a zonas de baja calidad paisajística y alta capacidad de mascaramiento. O sea, incluir la no afectación de espacios naturales, ecosistemas o comunidades faunísticas o botánicas. Es fundamental evitar los territorios de tradición ganadera, cuidando la no afectación de pastizales y prados por los altos niveles de deposición de contaminantes. Evitar los territorios de tradición hortícola. La ubicación óptima de la incineradora será aquella que minimice las emisiones sobre las zonas pobladas. O sea, ir a ocurrir unían, kokapena ez zintziteke nukerragoa izan, honen arabera. Baina, bueno, guk alare esaten dugu, ez hementa zinun, Norbaitek zerbait gehituko luke? Bai, bakarrik, aipatu nahi nuke izuzen amiganto hitza atera da, eta bizipen zuzena izan denik izuzen, ba, lantegi batean, lantegi askotan amigantoaren eraginez jendea hilda, eta hiltzen ari da ez. Hain zuzen, ba, nire aldamenean zegoen amigantok hiltzeleko. Baina noiz hiltzen, ba, aurre jubilatu 60 urtekin eta 63 urtekin. Ez? Eta hoi bat, eta beste bat ere, hain zuzen bi nik ezagutu ditut denak, ba, jubilatu, aurre jubilatu eta berehala. Hain zuzen, ba, mendian barra-barra ibiltzen zen bat, eta bat-batean, ba, atera zitzaion, ba, hori. Ordu ezkerostik, langile guztiok, ni ere bai, eta aurre jubilatu zirenak, jubilatu direnak, eta giztu guztiak, bi urtetik behin, orain, leheno hiru urtetik emein, baina hain bi urtetik emein egin behar ditugu. Hor, aipatu dezu, neurria edo zen neurri duten zera partikula horiek, ez. Amiantoaren gaian, atera zitzaigunean guri lantegian, ba, itzaldi batzuetan izan nintzen, eta itzaldi haietan entzundakoa benetan gelditu nintzen, ba, lur jota, ez, neurria. Nor bere ilea hartu, eta ilearen 100. Partea amiantoaren eragiten zuena gorputzean. Hori, ez hori bakarrekan, baizik, amiantoaren eragina urteetara, 15, 20, 25 urteetara. Ez dakit gaur egun zenbat urte pasak beharko diran, ba, amiantoan generazio oso batzuek, ba, hiltzeko arriskua izango dutenak, dugunak, ez. Orduan, hor aipatu da bezala, urte bat eta 5 urtera egiten badira, zeak berak errosketa horren medizioak, inolaz ere bi gauza. Bat, nazioetatik internazional maila esaten dan legedia ez dute betetzen bere osotasunean, baizik parte batean, parte oso txiki batean, gutxinekoz erdian, zatik, 10 urte bete behar badira, ba, gaixotasun hori, horrek sortzen dituen gaixotasunak, ba, beretakoa diren edo ez jakiteko, hemen ez dute betetzen hori, pasati txiki bat betetzen dute. Eta garbi dago, ba, azken finean, ba, berak nahi dutena atera nahi dutela, ez. Zabalgarbitaz esan, amiantoen hori usteko, ez. Zabalgarbitaz esan, ba, ez dakit zenbat hilabete, baina horrein da lau edo bost bat hilabete, edo sei bat edo inguru hortan izango da. Dokumentu antzeko bat bota zuten ETB-bin, El Foco partea ematen dutenean, El Foco deitzen zitzaiona, eta Zabalgarbitaz bota zen ari ziren. Tomak eta ematen zituztenak hain zuzen barrukoak ziren, bertakoak, bertan hitz egiturren genero omentzen da, azentua deigarri egin zitzaian Sudamerikano azentuarekin dira zegoen, eta bota zuten bere ondasunak ematez, gauza honak ematen. Eta gero jarraian, hain zuzen, Zabalgarbitikan
hiru kilometro gutxi jo edo, ba, bizi ziren baserritarak hitz egin zuten, ez. Ikusten zen baserria, eta ondo, atzean Zabalgarbiko tximinia. Beraien hitzak hauek izan ziren. Guri ez digute zertxore galdetu, hor jarri behar duten ez. Baina hor jarri digute, bi, karakolak asko gutxitu dira, ikeragarri gutxitu dira, eta txoriak ia desagertu egin dira ez. Ikusteko, oimera, ipatu dena, ba, ondorioa naturan bertan ere ze ondorio izaten duten, ez? Ba, demostratzen dutenak, ez? Beraiek, ba, baserritarra beak bizi dutena. Eta beste puntu bat, ba, oso, zera, zikina edo, zera, usai txarrak, berak ere nabarmentzen dutela, ez? Ba, Zabalgarbiko tximinia ikusten zen telebistan bertan, toman, ez? Orduan garbi dago, ba, alde batetik, ba, urte bat eta bost urteko ez dutela betetzen, ba, gutxineko zientifikoki, zera, argitaratzeko edo ziurtatzeko, ba, neurri hori. Bestaldetik garbi dago, ba, Zabalgarbiko baserritarraiek esaten zutena, ba, beraiek egunero bizi dutena, ez? Eta bizkat hori aipatu nahi nuen, ez? Bizkat. Baina beste puntu bat baita ere, Usurbilen ezagutu dugu, ez? Eta hemen baita ere asko gogoratuko dira. Hain zuzen, Emilien inguruan, ba, dena erretzen zenean, ez? Eta orduan, baserritarra berak esaten zidana zen. Aldamenean zeuen zelaiko belarra beren behiak ez zutela jaten. Hori Usurbilen bertan ikusi du. Ez? Baserritarren hitzak dira, horiek berak. Amiantuari buruz esan duzuna, bai, oso oso larria da, eta horren gortetan, guia ikusten egea, gure konsultetan, eta gero eta goio ikusiko dugu. Amiantoa lotuta dago bi minbizikin, pleurako minbizikin eta biriketako minbizikin gehien bat. Orduan, ikusten ditugunean olako kasuak, olako minbizik ja pentsatzen dugu, hortan ez. Errausketak zer dauka alde batetikan urte asko pasatzen direla, bere eragina ikusi arte, eta oso gauza desberdinak sor ditzakela. Ikusi, bueno, Joserak esan digun bezala, oso minbizi desberdinak, malformazio desberdinak, gertatzen bada aurretiko, osea, erditze bat inork ez du lotuko horrekin, ez da aborto bat ere, hori da gertatzen dana, zoritxarrez. Orduan, gertatuko dira gauzadek, baina inork ez ditu lotuko errespetarekin. Zabalgarbiri buruz, guk zerbait entzuna dakau, ez dakit azkenian horrela izango da, noiz, baina 2017an badirudi azterketa berri bat egin behar dutela. Berez, obligazioa daukate. Bilboko udalarekin da sinatuta daukatenaren arabera, 10 urtea berriro azterketak egin behar ziren, eta 2005an jarritzen martxan. Zerbait entzun dugu 2017an edo egingo dutela azterketa baino. Ez dakit horrela izango da, noiz. Bueno, beste kontua da ibatu nire, sarritan kontrako iritziak eta tapatzeko edo kontrarrastatzeko erabiltzen den esaldi izaten da, bueno, ba, legeak betetzen du. Ez? Eta hau da, esan behar da, legeak politikoak onartzen dituztela, ez? Eta hor, interes desberdina daude jokoan, lege batean, muga nun jartzen den erabakitzarako garaian. Orduan, gauden kasu honetan gainera dauden emisio horietan, horietako osagaiak gehienak zerotik angora kutsagarria dira. Hau da, baimentzen daren mugan baldin badaudere ez du esan nahi kutsatzen ez dutenik. Hau da, aidea kutsatzen legea baimentzen diena, baina kutsatzen dute. Orduan, sarritan iritzi horrekin egiten dutelako ez legea betetzen da, eta orduan badirudi horren aurka dutako eskubiderik ez dauka aula, ze legea betetzen du. Ez legeak kutsatzea baimentzen du. Gainera gauz horik, bueno, kutsatzaile horik gure gorputzean metatu egiten dire, eta hortik denbora batera eragina izaten dute gure osasunarengan. Bai, bai. Aitza? Bai, nik uste te Josemarik esandakoarekin lotuta, bueno, nik uste te
perspektiba hori ez dugu lagaldu biharrez. Legeak margen batzuk aipatzen ditu edo ezartzen ditu, eta kutsadura mailak hor dauden bitartean, ba, itzaki hori daukate jarduera hori bultzatu nahi dutenak, ez? Zerrati diotau, azkenean udaletxean noen dela, bueno, ni hor nengo nien bintzate egin genitun, azterketa hainbat, kutsadura elektromagnetikoarekin lotutakoak desente, ba, transformadoretan eta nolabaite foko ezberdinetan, baita ere genuen luzuriaga eta uzinen, nolabaite kutsadura eiturri horien bueno, benetako kutsadura mititzen ote zuten, ondortzeko alegina, eta baita ere diosin eta furanoena ere agindu genuelakoan nago, ez dakit azkenan hori egintzen. Ze oso komplikatu izan behar du eta enpresa homologatuek ere ez dut uste guztiek egiten dutenik, oso gutxik egiten zuten. Orduan, zalantza hori daukat. Neurri guztiak udaletxean daude. Eta diosin eta furanoena, ez dut zalantza daukat, baina baleude begiratzea ondo legoke. Dena den, garrantzitsuena, ba, esan deguna, ez? Legea jartzen dituen mailan barruan, kenduta adibidez elektromagnetikoekin, kenduta bi adibide, barruan zeuden. Baina era berean, gu jakitun ginen, mundu mailako osasun elkarteak, erakundeak, adibidez elektromagnetikoen nolatxe kutsaura neurrietan, ehun aldiz murritzagoa zeukala bere irizpidea. Eta aldiz legeak ehun aldiz gehiago kutsatzeko baimena ematen zizun, ez? Orduan nik uste kontuatu behar gala noren aurrean aurkitzen gehan, ez egoeran aurrean aurkitzen gehan, ez? Eta Jose Mari izan du bezala oso ondo, lege horiek ez du, nik uste ez dela administrazioa jartzen duna, bezik eta politikoek, politikari batzuk eta oso interes jakin batzuk defendatzen duten politikari batzuk. Eta argi dago hemen legeak eta ZLGP-etan bizian, eozin arlotan bizita, begiratuta nori, noren aldekoa diren, ez? Orduan hori batetikan. Hori esan da, ba, ikerketa hoien zailtasuna, ba, agirian gelditzen da. Nik uste dute jarduera arriskutsu guztiei legeak ezarri beharko liekela neurketa egitea modu dinamikoan eta online, osea, zuzenean eta momentu ero. Tximinian bertan eta guzti hori, baina, claro, zerratikan ez dago legean hori jasota. Badakigu zerratikan. Eta bukatzeko bakarrikan esan, arrostegi gelditzeko borroka bai hor ekin behar da, baina egia da ikerketa honi ere nik uste dut heldu behar diogula. Bio Donostia ez dakit nola izena duen hitzarmen hori hor dago, Jose Marik esan duen bezala zalantza hori azaldu behar dugu horren sinesgarritasunari begira, eta orduan horri guk erantzuteko modu bakarra ikusten eta da adibidea botakoet, beste bat izan daiteke, baina adibidez 5 kilometroen barruan dauden udaletxeetako arduradunekin hitz egin, badago indarra nere ustez medikuen elkarteetikan, badago gurasozetikan, badago dinamika bat errostiren kontra, eta nolabait bultzatu behar ditugu udaletxe horiek finantzatu dezaten gaur egun ikerketak eta neurketak egin daitezen, adibidez 5 kilometroren baitan diosina eta furanoen neurriekin edo PM10-ekin. Hori gaur egun egin dezakegu. Eta nik uste egin beharko genukela. Horretan saiatu ginen gu, ez dakit emaitzekin, ze azkenean ni ere pixkat mesfiati bukatu nuen egin zigun enpresarekin. Ze hain gutxi daude hemen hurbilean mintzat, ez dela nien hitzake fidatuko inorrengan. Eta akaso ekarri beharko litzateke, edo Kataluniako norbait oso, ez da bakarrik hartzen neurriak, laborategian zuk esan dezuna, hilabeteak pasatzen dituzte, orduan, presio bat baldin badago edo zin laborategiko nagusi batek euskal osar egiten dizun, ez? Emaitzu hiekin. Nik uste horretak jo behar dugu. Bai, beste norbaitek ez dakit zerbait esatekorik. Ba, ez bada besterik, gure partetik ere besterik ez. Hasieran aipatu ditudan oharrak gogorarazi bai, kanpoko mailan dituzue kamisetak eskuratzeko aukera badago, lipdaperako txartelak ere eskuratzeko aukera badago, eta egun horietan, urriaren 21, 22 edo 23an mailan egoteko pres bazaudete ere, bertan eman dezakezu izena. Eta bestela, bai Xabier eta bai Jose Ramoni gure partetik eskerrak eman eta zorion duindako ikerketagatik eta besterik ez.
Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko Maialen. Uste badia zuen minuto bat, bukatu nien nuke hausnarpen batekin. Ezakit kontatu izaten, baina Debagoienan biziklatzen dute 80%. Herri batzuk ateazaten bidez, beste batzuk edukiontzien bidez. Ni batzutan pentsatzen dut, zergatik ez du hori zabaltzen? Gipuzko osora. Zako azterri ikusirikan medikukin da ezer, baina, ez? Eta ez zai ikusten agobiatuak eta ezer ere, ez? Bestik ez.